Aintzane Muguruza, mendarte, nire eskubitan dagoena, Donostiarra da eta informatikaria eta komunikazio graduatua. Mugen gainetik garapenerako lankidetzarako gobernuzkanpoko erakundean lan egiten duzu eta Euskadiko lankidetza elkarten koordinakundeako kide ere bazara. Gizartearen eraldaketarako hezkuntza proiektuak kudeatzen ditu, proiektu hauek jasangarritasunaren, bakegintzaren, feminismoaren edo generoaren gaien inguruko hausnarketa sustatu nahi dute gure gizartean. Mila esker, hemen egoteagatik. Bere eskubitara, Miren Gurrutxaga Azpeitiarra, Gizalde, Gipuzkoako Boluntariotza Agentziaren arduraduna da, gizarte zuzen eta solidarioago baten aldeko hiritar konprometitu eta ekintzaileak izateko, ekintza voluntarioa suspertu eta indartzea da zuen betebeharra. Orientazioa eta ekintza burutzeko aholkularitza eta baliabideak eskainiz, mila esker, zeuri ere. Eta hor, bikin bat urrun baino gertu. Jasone Mendizabal, Taupa, Euskaltzaleen mugimenduko koordinatzaile orokorra. Enpresa zientzietan lizentziaduna da, Arrasate Euskaldun dezagun elkartean urteetan ibili ostean. 2001 topagunea Euskara Elkarteen Federazioaren zuzendari ardura hartu zenuen. Ehunka Euskara Elkarte eta Euskaltzale taldek osatzen duten topaguneko zuzendaria da, eta abenduan jakin genuen Taupa Euskaltzaleen mugimendu izango dela bere izen berria eta egokituko zaio ofizialki maiatzean. Tira, hasteko, berotzen joateko, Jasone, konta iguzu, ibilbide honetan, ze aukera eta ze oztopo aurkitu dituzun? Bueno, aukerak esango nuke elkartegintza komunitate baten mesedetan lantzeko askotariko euskaltzaleekin lan egitearen emaitza sortzailea, ez da? Lehen aipatu da, berdinen arteko bilguneak eratzen direnean, ez direla hain sortzaile, ez direla kaso komunitateari begirako hain enfokatuta zabaltasun horretan, baina gure tokiko elkarteetan, 74 elkarte dira, euskararen erabilera sustatzeko herriz herri eta eskualdez eskualde lanean ari direnak, eta hor daude okinak informatikariak, irakasleak, garbitzaileak, danetik, ez da, antolatuta euskaltzale izaten da euren marka, eta ordan hori da aukera, eta oztopoa batean datorkidan zera da, gu ere bihurtu gara instituzio erabaten, ez da? 40 urte lanean lehen elkartea sortu zenetik eta hori etengabe berrasmatzea, hori oztopo edo zailtasun esango nuke dala, eta egia esan bagatoz azken 3 urteko gogoeta parte hartzaile, zabal eta sakon batetik, eta tunel horretatik ateratzeko berrasmatu dugu gure ikuspegia aurrera begira, orduan, ni baikorra naiz. Eta oztopoak bila bagabiltza, zerrenda luzak egin genitzake, ez da? Baina iruditzen zait, aukerak ematen digula asko zindar gehiago, eta ikusi duguna da, ateratzen garenean gure elkarteetatik, eta lehen defendatu dut, anitzak direla gure oinarri soziala, anitza dela, baina esango du kontrako ere, endogamikoak ere izan gintezke, ez da? Gure txotik euskaltzaleen ikuspegiti bakarrik eragiteko ikuspegia lantzen dugunean, eta aukera da euskaltzaleon lanak jendarte zabalarekin gurutzatzen dugunean, komunitate zabalago batekin partekatzen dugunean gure bizioa zer sortzeko gai garen, eta hortik gatoz, motxean sartu bar garenez, iruditzen zait hori ez, euskararen aldeko dala jendarte zabala. Prozesu, luzeak, korapilatxuak izateko prozesu oso exigentea da, ez da? Euskararen bizi berretze, hizkuntza baten bizi berretze prozesu hori, eta elkarren eskutik joan behar dugu euskaldun euskaltzaleak eta urrunxiago direnak ere. Orduan nola egiten dugu hori prozesu komunitario baten baitan.
hori da, pikin bat, etapa barrian irudikatu nahian gabiltzana. Bai, eta gero kontaktuko diguzu, ezta? Zer egiten ari zareten eta erronka hori eusterakoan ze gauza konkretuetan zaudeten egun. Bueno, Miren, konta iguzu, zuen kasuan, ze erronka, ze bizipo, ze bai? Bale, bueno, nik alde batetik, nik nire lanak Gizalden egiten dut, ez? Gizalde Gipuzkoako Boluntariotza Agentzian, Gizalde zerbitzu bat da, ez da sare bat, orduan Gizalderen inguruan, ez? Gizaldetikan gure zerbitzuak azkenean bai gure zerbitzuak ondo eman alizateko bai eskatzen digu elkarte sarearen ezagutza eta ez zertan dabiltza, zertan ez, alik eta erantzunik egokien emateko. Orduan, foro eta elkarte ezberdinetan parte hartzen dugu eta egia esan bai gaude partaietza foroan. Eta gero baita ere, sareginez deitzen dan, boluntarietza entitateen sare batean. Da pixka bat, nire ibilbide luzena, elkarte sareetatik, sareginezeko izango litzateke, 12 urte baino gehiago daramatzan sare bat da. Eta egia esan, iruditzen zaidala sare anitza, arlo ezberdinetako entitateen arteko lana egiten duena, eta horrek ez, azkenean, kolektibo eta zer ezberdinen arteko neurri eta kolektibo ezberdineko entitateen arteko elkarlana sustatzen du eta egia esan askotan zaila izaten da, baina nik uste era berean aberasgarria dela, ez? Eta hortikan erronka bai ditugu, handiak, ez? Pixka bat, azken agean ez, ia dena kontatu da, baina, egia da, eraldaketa momentu batetan gaudela, ez? Orduan, boluntariotza entitateek gaur egungo gizarte likido, inmediato honetan, ez? Boluntariotza entitateek, pixkat, bai egin behar degula nola baiteko prozesu bat, ez? Egokitzeko gure estrukturetan, ez? Konpromiso likidoago hauek nola uztartu, ez? Pilarrak esan duen bezala, ez? Gure eraldaketarako intentzio edo, ez? Transformazio hori galdu gabe epemotzeko zeiek nola uztartu edo nola sartu, ez? Hori gure erronka handietako bat da. Mila esker. Aintzane, zuen kasuan, likidotasun horren inguruan hitz egingo dugu, bai, pikin bat zabalago. Zein dan zuen egora, zein diran zuen erronkak eta pozak? Bai, mogen gainetik baditu 30 urte, lehen aipatu da ekosistema, Gipuzkoako elkarteen ekosisteman sorreren eta arlo bakoitzaren inguruan sorrera garaiak eta horiekin bat datoz, hegoalde globalean hegoalde globaletako herrialdetako bizi egoerak eta bizi baldintzak hobetzeko helburua duen elkarte bat, eta zentzu horretan baditu 30 urte, eta 1988an bildu egin ginen beste arlo berdineko beste elkarte batzuekin, gaur egun bagara 83 elkarte arlo honetan lan egiten dugunak, koordinakundearen barruan ari garenak. Koordinakunde sareak badauka gure eguneroko egitekoan nolabaiteko sendotze eta eragin egiteko aukera ematen digun espazio hori eskaintzen digu koordinakundeak. Eta zentzu horretan nolabait indargune puntu bat bada. Izan daiteke ere barrutik, talde barrutik begiratuta, izan daiteke ere lan gehigarri bat sortzen digu gure proiektuetaz gain, beste lan batzuek sortarazten digu, baina aldi berean gure lanaren inpaktua areagotzeko eta sendotzeko aukera ematen digu. Egia da, hemen goiz guztian zehar hitz egin denaren harira, gure lana oso profesionaldua dagoela, teknikoki exigentzia altuko lana dela, egia da proiektu handiak direla, diru asko mugitzen dutenak, eta horrek bideratzen du nolabait edo exigitzen du oso modu zuhurrez eta teknikoki oso
formalki egin beharreko proiektuak direla. Horrek nolabait, horrek eta urruntasun geografikoak ere urruntzen gaitu gure inguruko gizartearen parte hartzeaz, nolabait. Zaila baldin bazaigu Gipuzkoa mailan aurkitzea, aspaldi sortutako elkarte hori, zaila baldin bazaigu lortzea gure inguruko jendearen nolabaiteko taldearen parte sentitze hori, lankidetzan ari garen elkartentzat ari zailagoa da. Baina, ari gara. Ari zarete, eta segi, arren. Jasone, zuen kasuan, aldaketa sakon bat bizitzen ari zarete, birplanteatzen ari zarete, partairetza zuen kasuan. Zer gauza konkretu, ze arrakastagako planteatu dituzue, edo ze aldaketa planteatzen ari zarete oraintxe bertan? Bueno, hasi gara, lehenik eta behin bizio barri bat formulatzetik, nolabait gure galdera batekin abiatu ginen 2023an, oin 2 urte dela. Euskararen erabilera sustatzea eta euskaltzaletasuna sustatzea da gure egitekoa, eta galdera zen hori gerta dadin ze gizarte baldintza berbatu behar diran. Zeintzu dira baldintza lehentasunezkoak, eta galdera horri erantzuteko, gure oinarri sozialari ez ezik, jendarteko askotariko herritarrei galdetu genien, gazteei, bestelako herri mugimenduei, Euskal Herri osoko prozesu bat izan zen, erdaldunei, etorkinei, euskaratik oso urrun dagoen jenteari, eta erantzun batzuk 5 baldintzatara eramandako erantzun horiek izan dira nolabait guretzat inspiragarri eraldaketa honetarako. Iruditzen zait hori kontatzea garrantzitsua dela, ez baita guk gure baitan asmatu dugun zeozer, izan da jendarte laborategi baten baitan, 200 piku lagunekin jaso dugun erantzun horren baitan, pentsatu dugu eta guk hori nola lagunduko dugu. Besteak beste, bete barreko baldintzatako bat, bada herri mugimendu euskaltzale sendoago bat behar dela, eta nitzagoa ere, inklusiboagoa. Hori horrela hor gelditzen naiz, beste zenbait baldintza ere horrekin lotzen direlako. Geure euskalgintzako eragileon artean, da euskalgintza diodanean, da euskalgintza soziala eta instituzionala, eta euskararen inguruan gabiltzan danok ardaztuta, hortik kanpo batera behar dugula, harreman askotarikoa behar ditugula, bestelako eragile eta herritarrekin, beraiek baitira guk euskararen festara, etorteko, beraiek dira gonbidatzen ditugunak, orduan igual zerbait negoziatzeko daukagu. Eta, badira beste baldintza batzuk baita ere, baina pixkat azpimarratu nahi nuena esan, gure mugimendua, euskaltzalen mugimendua, beti izan dela euskaldun euskaltzaleak trinkotu eta zabaltzeko mugimendua. Trinkotu, zergatik behar dugulako erabilerarako hiztun moduan kontzientzia hartu eta erabaki kontzientea izan aldiro, ezta? Samurrago dalako beti, gehienetan, gazteleraz erdaratan mintzatzea, eta orduan kontzientzia hori lantzea behar da, eta hori kolektiboki egiteko mekanismoak jarri izan ditugu martxan, eta irekitzea zergaitik, euskaldun, euskaltzale gehiago behar ditugulako, euskaraz bizitzeko jende gehiago euskaraz jakitea behar dugulako, ulertzea eta aldaninean ere erabiltzea. Eta horrek beste guztiak sartzen ditu. Gizarteko beste herritar eta eragile guztiak sartzen ditu gure xede taldeetan. Eta nolabait, kaso helburu batzutan esain azkar, baina sendoago besteekin batera joatea eta askoz lan komunitarioagoa egitea bai tokian da bai nazio mailan, hori da gure gako bat, eta nola egingo dugun, ja banator zure galderara, baditugu gako batzuk, lehentasunezko lan batzuk, eta bat da komunitate egintzarekin lotzen dena, tokian eta esperimentazio lan batzukin hasi gara, bata Bizkaian, Arrigorriagan, nolabait lehen aipatu dudan galdera, ze baldintza bete behar diran Euskal Herrian, Euskalen erabilera sustatzeko, galdera hori Arrigorriagako herritarrei egin zaie, askotariko herritarrei egin zaie, eta 6 hilabetez aritu dira galdera horri erantzuten, orduan erantzun komunitario horren baitan eraikiko dute, datorren 10 aldirako, Arrigorriagarako dinamika, ezta? Elgoibarren, orduan Gipuzkoan lehen bilerekin hasi dira,
elkarrizketa talde baten baitan, eta hoi edia nolabait, nola esan, ez da oso laborategiko lanak, ez? Epe luzekoak, eta, bueno, nahiko genuke hori edatzea, eta gero kolaborazioan ari gara baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, soziolinguistika klusterrarekin, eta badalabekin, Gipuzko Hirigune izeneko beste proiektu batekin, eta lan komunitario herrietan ere oinarri bada. Orduan, Bai, gauza konkretuetara joaz. Bai. Ze 20 minutu ditugu Bai. eta zoragarria da, iztun zoragarria zarete, baina guazen mesedez pikimal laburtxo bai, eta bigarren erantzutea. aipatuko dut oso Venga. motxean bakarrik, bigarrena da nola antolatzen garen elkarte egintzarekin lotzen da, ez? Komunitarioan norekin eta nola prozesua eta bestea da aktibazioa. Orduan gurea beti izan da elkarteetara biltzea euskaltzale jendea, herrian behar direnak bideratzeko, eta etapa barrian taupatik egingo duguna, zuzenean herritarrekin lana. Eta euskal alkarterik ez dauden tokietan, herritarrekin dinamika jarraiak sustatzeko lana abiatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, ze azkenean horrek esan nahi du likidotasun egoera honetan, ez da guk ere adaptatu egin behar dugula. Hau da, eskaintza nola adaptatzen dugu. Zuek adibidez, miren, hori nabaritzen duzu, zuek hor gaina, hor zaute lankide eta lagun, ze nabaritzen duzu, ze aldaketa sakon eman dira? Parte hartze moduak, lehen Martinek eman dituen datuetan, egia da, ikerketak esaten duen zenbaki handitan, 18% dela voluntario, ez? 18% egin duela voluntaritza azken urtean, baina ikerketa berak pixka letra txikiagoan behan esaten du, epe luzeko voluntariotza egiten dutenak 9% diala, ez? Orduan horregatik da baita ere entitateen pertzepzioa, ez? Ez dijoala gora, voluntario kopurua, ez? Azkenean parte hartzeko moduak aldatzen doaz, nik uste dut gizartean ez daukagula estabilitatea, ez laborala, ez afektiboa, ez familiarra eta voluntaritzan eskatzea, hola gelditzen da, baina egia da, ez baldin badaukagu nukleo gogor hori, entitateetan struktura eta proiektuak mantenduko dituzten, erreleboak mantenduko dituzten pertsona horiek ez baldin baditugu bermatua, hor dauden likido eta puntual guztiak igual alfer xamarrek ditugula. Orduan, nik uste dut egia da egokitu egin behar dugu, errealitate berrira egokitu egin behar geha, noski azkenean beti horrela egin dugu eta nahi horrek amorrua manten dit, ez? Beti horrela egin da eta ez dugu aldatu, baina egia da baita ere ez dugula nortea galdu behar, ez? Nik uste epe luzeko voluntariotza edo epe luzeko konpromisoak behar dira, beharrezkoak dira, eta nik uste hori komunikatu egin behar da. Batzutan, etortzen dianak, gizaldea etortzen dianean, ez da, voluntaritzen ez daugarria jarraikortasuna zema denbora, ez? Ja, hondik ez da hasi eta ja ari da pentsatzen zema denbora gelditu beharko dut, ez? Nik konparatzen dut voluntariotza hastea, ez dakit, adiskidetasun harreman bat hastearekin bezala, zema denborarako hasten dut. Bueno, hasi egin dut, eta irauten duen bitartean, denbora dudan bitartean, ere bizitza laboralak, familiarrak permititzen didanean jarraituko dut. Mundu guztiarentzat ez da berdina, ikasle bat, kanpora dijoa, ama izan da, ez? Nik uste horretara elkartesareak egokitu egin behar dugu, dudari gabe. Baina egia da baita ere ez degula galdu behar nortea, ez? Eta jakin behar degula bata gabe besteak ezer gutxitarako balioko digula. Eta horre kontu zibili beharko dugu, sobratzen, leheno komentatu da, ez? Sobratzen zaidan denbora hori, ez ordura horretara eskeniko dut. Ze puntura arte da, hori lehentasun kontua da. eta lehentasunekin hor topo egiten dugu, ez da intzan, zer, nola egin behar dugu erakartzeko, mantentzeko, hau da, personalizazio, bolondresak egon behar dute, konta eguzu. Ez da batera erresa, eta gainera aurretik esan dute. Pilarrek esan ditu guztiak errepikatu ditzazkegu, baina. Alde batetik, gaztei begiratuta batez ere, hemen ikusten dena, hori ere aipatu da, baina hemen oso gazte gutxi dago. Eta hori kontuan hartzekoa da. Eta asmatu behar dugu gazten gana iristeko modua. Irakurri izan dut, edo entzun izan dut, duela ez denbora asko,
konsumoaren gizarte honetan, gaur egungo gazteek, eta ez dira denak izango, ziur nago gala dela, gehiago identifikatzen direla marka batekin, helburu batekin edo idealismo edo gizartearen helburu batekin baino. Izan dadila Apple, edo izan dadila Nike, edo izan dadila. Bueno, baina markak ere izan daitezke helburuak. Eman diezaiokegu gure helburu sozialari marka moduko bat, asmatu beharko genuke nola iritsi behar dugun beraientzat, zer eskatu behar diegun, agian horretan Mariarekin igual ez nago, bai banago ados, baina nolabait igual egokitu behar dugu eta pentsatu beraien parte hartzea, beste modu batean eman behar dela, eta agian izango da sare sozialen bitartez. Trumpek hauteskundeak irabazten baditu sare sozialei esker, zergatik ez gure gazteek mundu aldatuko sare sozialen bitartez. Sortzen dira komunitate sozialak gauzak egiten dituztenak sare sozialen bitartez. Ez bakarrik sare sozialen bitartez, baina, bada tresna bat. Aipatu da kuadrilla ere. Agian ez zaila eskatu behar elkarte batera etorri daitezela izen eman eta parte hartu modu egonkor batean, baina bai proposatu diezaiekegu kuadrillak sortu ditzala herriko festak. Agian galdu egin diren herriko festak sortu ditzala eta orduan izan daiteke beste bide bat. Pilarrek esan duena, bilatu behar ditugu beste bide batzuk. Entzun, beraiek esan dutena, ez bakarrik hitz egin, entzun, beraiek kontatzen dutena, eta agian ekosistema pixka bat eraldatu, eta orain arte erakundeak eta elkartea garen mundu honetan, agian izan behar dute ere talde informalak, kuadrillak, gazteak, sare sozialen bitartez sortzen diren taldeak edo, eta nik zerrak ez gehiago. Adibide oso on bat dugu Euskaraldiarekin, adibidez. Zuen kasuan gainea, 320.000 pertsona ez banago oker, 2018an parte hartu zutenak, eta hortik tiraka, edo behintzet azkeneko aldian akaso, eta hortik tiraka zuek ere birmoldatu duzue zuen modua, ez? Bolondresen gana gerturatzeko modua. Bai, 320.000 dira, azken 3 edizioetan parte hartu duten pertsona ezberdinak. Orduan, gehienez 260.000 parte hartu zuten bakarrean, bai? Bai. Hori esan da, Euskaraldia izan zen, Taupa federazio bada, tokiko elkarten federazio bat, eta egon alda lan, gure baitako lan bat, federazioak laguntzen ditu bere elkarteak, eta elkarteek zorionez, 2 kongresutan erabaki izan dute ez harago joan nahi dugu, eta Euskal Herri osoan eragin nahi dugu, eta beraz, elkartei begira eta gizarteari begira lanean gabiltza. Euskaraldia izan da, norbanako zuzenean, baina ez bakarrik Euskal Elkarteak egon diren lekuetan, ez dauden lekuetan ere, herri batzordeak osatuz, antolatu da, hor badago eragin badana zuzenean herritarrak parte hartzeko, baina badago baita ere autoantolatzeko. Eta tokian, herri bakoitzeko Euskaraldia, horko euskaltzaleek herri batzordeetan antolatu izan da. Horren arrakasta guk lehen edizioan esan dugu, wow, ze izan da hau, ez da? Zenbakerik ez genuen jarri izan nahi helburu moduan, eta gure aurreikuspen guztia gainditu ziren, baina ikasketa asko etorri zian baita be. Eta bata da guk espero genuen Euskaralditik Euskaraldira herri batzorde horiek lanean arituko zirela. Ez. Desegin ziren gehienak. Batzuk lan jarrairako, gutxi batzuk lan jarrairako energia izan zuten, eta batzuk ere elkarte izaerara jauzi egin zuten, gutxi batzuk. Gehienek, urrengo Euskaraldira arte atxeden orduan, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, irakurten jakitea, entzuten jakitea, esaten badigute atzeden da. Ezin dugu ezer behartu, beharra handia izan da ere, ezin dugu pertsona behartu orduan, etapa barrian nahi duguna da, ekimen hasi eta bukatu egiten diren ekimen aktibatzaileak, aktibazio sozialari begirako ekimen askoz gehiago modu jarraian lanzatu alizatea, xede talde ezberdinei, batzutan izango dira jendarte zabalak parte hartzekoak, orokorrak, eta beste batzutan gazteentzat, irakasleentzat, sektorialak, baina modu malgu horretan lan egiteko, eta nik espiral bat irudikatzen dut, ez da, espiral horren erdigunean bat nator zurekin behar da horri eutziko dion gizatalde bat. Tokian, nazio mailan,
gure formula da borondatezkoa eta profesionala uztartzen duena. Ez bakarrik profesionala, ez bakarrik borondatezkoa, bueno, ja, zera jardun jarrai eta dimensio batekoa zeratzen bada, ezta? Eta, bueno, gure elkarte askotan bakarrik daude borondatezko lanean dabiltzan euskaltzaleak. 95%an ez dago liberaturik, hori horrela da. Euskal Herriko inongo elkartetan ez dago liberaturik, eta, bueno, beste eremu askotan ez da ere, eta orain, etapa barrian irekita gaude, Euskara elkartea ez, baina akaso guraso elkarte bada, guk saretu nahi dugu. Eta espiral horretan, harremana hartu nahi dugu, urrunxiago, egon litezkenekin, igual hurbilduko dira, baina ez derrigor. Bakoitzak erabakituko du, unean nola parte hartu nahi duen, noiz bukatzen duen, eta aldanean ere, pertsona zaindu, ez da hori bada atzera begira, nostalgia handia dago, baina mina handia dago baita ere, behartuta lan egin duen jente asko, orduan, bueno, pentsatzen dut, parte positiboa badagoela, eta bestean, pedagogia askorekin erakarri, eta ez daukagu besterik. Eta nukleo sendo hori babestearren zer behar duzu erakundeetatik? Zer izan daiteke lagungarri, behintzat hori bermatzeko, eta gero ja, likidotasun horretan moldatuko da elkartea ez, nondik norakoak bilatzeko. Zer behar duzue? Miren, venga. Errege magoen karta. Ez dakita inbestar izango te den, baina... A ber, nik uste Jasonak dion bezala, elkarteetan beti egot da ekosistema oso anitza, orduan egia da, baina voluntarioak benetan zaintzeko, denbora behar da eta jendea behar da, elkarteetan, bazakit, adibidez, ez dakit badagoen diru laguntza programarik elkarteetako voluntarioen arduradunen figura finantzatzeko laguntzen duenik. Egia da, dos nago baita ere elkartek, buru jabeak izateko, saiakera izan behar dute, baina nik uste batzutan igual indartzeko, nik uste administrazioetikan laguntzak badaudela, gizalde bezalako zerbitzuak finantzatzen dituzte, lokalak, formazio planak, nik uste egiten diala gauzak, baina adibidez, bastakit, betiko gauzak, komunikazioan laguntzea, azkenean partaidetza egiteko, partaidetzaren garrantzia, biztaratzea baita ere gizartearen individualtasuna, individualtasunaren ondorioz voluntariotza igual likidoago egiten dugu, baina garrantzitsua dela baita ere peluzekoa, baliabide lokalak, nik uste eskaintzen diala, baina nik uste komunikazioan eta finanziazioan laguntzea, diru laguntzak epe arrazoizkoetan publikatzea eta argitaratzea eta resolbitzea, ez dakit, nik uste horrelako gauzetaz gain, ez dakit, usteok zesatezu. Bai, haintzan niri galdetu nahi nion komunikazioa dela eta, berak esan du eta, Trumpen adibidea jarri digu, baina sare sozialak, hau da, komunikazioa ez da noizbehinka akzio konkretu bat egitea, epe luzerako estrategia komunikatibo baten inguruan ari gara. Bai, eta nik esango nuke, badala guretzat ekosistema, elkartean ekosisteman pentsatuta, badala guretzat oztopo bat, komunikazioa egiteko gaitasuna landu beharko genuke, elkarte gehienetan esango nuke, ez dago aukera ere, komunikazio arduradun bat egoteko, eta egotekotan ere, eman diezaioken, eskaini diezaioken denbora, ez da bereziki garrantzitsua, eta askotan ere elkarteok ez dugu ikusten, nik nire elkartean mugen gainetik pentsatzen, gure estatutuen bigarren helburua da gizartea eraldatzea, baina gero ez diogu denbora dedikatzen egiten dugun hori kontatzera, komunikatzera, esatera zergatik egiten dugun. Nola eraldatuko dugu gizartea, inork ez badak zer egiten dugun. Bai, arrazoi. Hoxe da. Jasone, bai. Bai,
zer beste laguntza mota, edo zer izan litekeen guretzat garrantzitsu voluntarioak dinamizatzeko baliabideak izatea. Zer, guretako guk zera bikoitza daukago, helburu bikoitza bat, erabilera eta horrek eskatzen ditun euskararen erabilerako espazioak, programak eta barrak eta beste bat euskaltzale jentearekin ahalduntze saretze lan hori egunerokoa eta voluntario horiekin iruditzen zait inoiz baino gehiago aukera asko ditugula eta indargune asko, baina korrontaren kontra gabiltza. Nolabait joera globalek individualizaziora eta nolabait konsumismora bideratzen dabe asko herritarrak eta pedagogia soziala handia egin behar da hori modu eraikitzaile eta gozagarri baten zen jenteak lan egiteko prestutasuna dauka, baina gozatu bai, posible da. Lanak ez da sufrimentu bat, lanak gozatu alda, eta orduan hori nola aldan elikatu eta gure muineko funtzioetako bat horixe da, voluntario horiekin lan egitea, hori modu jarrai baten laguntzeko, ez bakarrik diru laguntzak lankidetza hitzarmen jarraian. Hori da, izango nuke geuretzat eta beste elkarte askorentzat funtzio garrantzitsua bada betetzen badu, erakunde publikoekin adostu liteke epeluzerako lankidetza hitzarmenak behar diren kontrol eta adierazleen jarraipenarekin, baina batzutan mekanismoak falta dira horretarako tokian eta aldiro da hasi barriro, ez da, ze diru laguntza ebazpen datorren, berme pikin bat lan jarrai horiei eutzi ahal izateko. Hori azkena, berrikuntzarako, inbertsiotarako ere diru laguntzatan sarbidea. Ze industriarako badago, enpresa pribaturako badago, eta elkarteontzat ate hori txita dago, eta orduan tok-tok hori zabaldu behar da. Bueno, baditugu hemen, gauza asko mai gainean. Galdera bat egin behar dute, bai? Komunitatea sortzeko beharrezkoa da espazioak partekatzea. Beste eragile batzuk gure jardueretara etortzeak denbora inbertitzea saldu suposatzen. Beste erakunde batzuen jardueretara joan behar dugula ez aldu suposatzen. Gurearekin nahikorik ez eta denborarik baldugu horretarako? Labur mesedez. Nik uste elkarte sareetan parte hartzeak, saretze horrek egia da, elkarten aldetikan eskulzabaltasuna eskatzen du. Askotan, elkarteak momentu ezberdinetan egoten dira, eta batzutan jasotzea tokatuko zaigu, eta beste batzutan ematea. Baina bai, nik uste elkarten aldetikan apustu bat eskatzen dula, eta baita ere eskulzabaltasuna. Nik uste ateratzen dian etekinak batzutan handiak dira, beste batzutan ematea tokatuko da, baina nik uste inbertsio bat. Erlazioetan bezala, esan duzuna. Beste bat botako dizuet publikotik. Aktibazio sozialak, batzuk orokorrak, besteak publiko espezifikoarekin, malgutasun horrekin lan egiten ohituta gaude. Nola ikasi, letralarriz, dezakegu elkarrengandik, nortzuk, norena da lidergo hori? Ze galdera zaila. Norena den hori egiteko lidergoa? Bai. Bueno, aipatu da goizean zeharpin, baina gehiagotan ez da bide bakarra, baina nik ikusten dudan bide posible bat bada feminismoaren ildotik bideratzea. Bada feminismoa azken urtetan gizartea mugitu duen hildo garrantzitsuenetakoa, eta feminismoak eskatzen ditu beste modu berri batzuk, beste lidergo mota batzuk, partekatuak, nun helburua orokorra dan. Ez da aipatu orain arte, baina gure gaur egungo gizartean oso kontzeptu entzuna da, eta nire ustez oso garrantzitsua, hau nire esperientzia personaletik, zaintza izango litzateke, eta zaintza partekatua Andonizea. Andonik aipatzen duenaren hildotik oso bat dator, edo auzolana ere bai. Nola hobetu dezakegu gizartea eta denon onurako da, eta denon zoriontasunerako da denon arteko helburuak markatzen ditugunean, argi ikusten ditugunean, eta helburu horiek izango lirateke denon ongizatea, komuna. Denona eta denontzat eta denon gandik. Nik uste dut feminismotik heldu behar diogula, baina hau nire ikuspuntu personala da.
Hau esan da, nik uste dut hobeto ezin daitekela maingura hau bukatu. Mila esker, Jasone, Miren, Aintzane, arratsaldean lan gehiago egingo duzue, txalo handi bat beraien zainen.